aldeko argi berriari ari zaio aspaldi, arratseko azken izpiari eguntak izaldi. Bular gorri egakada harin, lurra hauetan da emari, erreka eta ibai zabalaren itxasoaren egarri. Laua izetara egan, berata bilairean, ahotan belarritan, zuen pelean, kalearen bizia, herri honen irria, euskararen txantxangorria. Aizearen magaleunean, edatu da oiua, bihotzaren taupatetan hitzak sortu du